Zuk olako abusurik jasan ez baduzu? Uste duzu zerikusirik baduela gizona izateak? Baliteke, bai. Nik egia esan erraz esan alizan diot horri ezetz. Zerbait susmagarria ikusi baldin badute edo, nik esan diot ezetz, eta ez da ezer gertatu, eta ez da urrutirago joan. Orduan horrek ere ematen dite zer pentsatu, ez? Esaten dut, igual nik esan alizan dut ezetz, nik ere badaukadalako nolabaiteko privilegiozko posizio bat. Eta igual privilegiozko posizio horri zenbat kasutan behintzat nire generoak eman izan dit. Zuk esate duzu, momenturen batean zerbait arraroa ikusi izan duzunean, ezeskoa erraz eman izan duzula. Ze momentutan uste duzu ezin dela hain erraz ezetz esan? Ez dakit, emagun aktore ezagun bat dela. Eta aktore ezagun horrek badauka aukera, ez dakit zinema estrenoetara joateko, eta estrenoen ondorengo festetara eta abar, jendea ezagutzen duzun, eta agian, ez dakit, zehozer lortu dezakezun, edo ez, horrere. Orduan, baten batek eskaintzen baldin badizu, estreno horietara, festa horietara joateko bidea, agian oso erraza da, errazegia berriz diot, horrelako pertsona batek zuri hori eskaini eta gero zuri sentiaraztea berekin zorretan zaudela. Eta nik uste dut momentu horiek oso arriskutsuak direla horrelako jarduerak eman alizateko. Eta horrelako jokaerak antzematen baldin bagira, ez dakit zineren industrian, zergatik ezaie fren hori jarri orain arte? Ez dakit ez, beste hainbat ambitotan bezala. Joera beti izan da, isiltzearena, joera beti izan da, normalizatzearena. Eta nik uste ez dagoela normalizazioa, baina gauza okerragorik. Hori ezin da normalizatu, normala ez delako. Eta izan baldin bada, esan behar dugu, eta izan baldin bada, bere okarrengatik ordaindu beharko du. Boterea duena horretaz aprobetxatzen da injustu, ez? Bai, noski, eske hori da puntua. Badakit nik uste goikoen isiltasuna egon dela historian zeharrez, azkeneko urtetan, horregatik usteet baita ere, horrelako jarduerak normalizatu izan direla urtetan, garai askotan, eta uste dut guk posizionamentua hartu arren nahitaezkoa dela goikoen konplizidadea baita ere horrelako gauzekin bukatzeko. Ni azkenean hemen jarri naiz kameraren aurrean, erabaki dut bai jartzea iruditzen zaidalako salagarria dela, eta agian niretzako asko zerezagoa da kameraren aurrean jartzea baita ere, nik ez dudalako horrelako gauzarik jasan. Orduan zorionez gauzak aldatzen ari direla ikusten dut, naiz eta oraindik iruditzen zaidan gure lehenengo pentsakera edo izaten dela, bai, ikusi ezagun hau egia den, ez den, ez? Eta nik uste nahitaezkoa dela baita ere, horrelako zerbait jasotzen dugunean, albiste bat edo jasotzen dugunean, sinesgarritasuna ematea. Zinema munduan eman daiteken botere abusuari buruz hitz egiterako proposamena luzatu genizunean, bai ez esan zen digun, zergatik. Iruditzen zaite ezin dugula gehiago isirik gelditu. Ezinbestekoa dela denok posizionamentua hartzea. Eta baietz esan nahi nuen baita ere, naiz eta ezer konkreturik edo adibide konkreturik kontatzeko ez eduki, ez dakit, badelako beste modu bat esateko jendeari hemen gaudela eta batuta gaudela eta inguruko jendearen gana jo dezakeela, baita biktimek jo dezaketela inguruko jendearen gana babesa bilatzeko.